Euskara praktikoa lelopean zabaldu du AEKak 2013-2014 ikasturterako matrikulazio epea. AEKaren metodologia bera ere praktikoa delako, erabileran oinarritua, ikasle bakoitzaren neurrikoa eta hurbila. Euskara praktikoa zergaitik, bai lanerako, bai beste mila gauzetarako lagunarte bat zabaltzeko, euskarak bideak irekitzen ditu, eta Euskal Herrian bada bide eta hizkuntza praktiko bat. Anitza da AEKaren eskaintza. Euskal Herrian 100 euskaldegi baino gehiago ditu, neguko zeinudako barnetegiak, ikasleek egunean 24 orduz euskaraz bizitzeko aukera izan dezaten, online ikastaroak ere eskura, ikasleek klik bakarrean, euskara ikasteko aukera izan dezaten, eta noski, mintza praktika egitasmoak ere izango dira. Uste dugu, benetan gizartean dauden beharretara egokitu egin behar garela, orduen hasi aurrez aurreko ikastaroetatik, jarraitu online ikastaroetatik, eta horrelako guztiak eskaini egin behar ditugula. Eta berri honak ere gaurkoan, hainbat udaletan zabaleik direlako euskara ikaslentzako diru laguntzak, eta iaz Eusko Jaurlaritzak kendutako diru laguntzak berreskuratu egin direlako. Iaz, prentzaurreko honetan esan genuen, Jaurlaritzak abek bideratzen dituen ikaslentzat diru laguntza bertan bera geratu zirela, eta gaurkoan, esan behar duguna da, zorionez, diru laguntza hoiek berreskuratu egin direla eta hoiek eskatzeko epea ere dagoeneko zabali daudela, beraz, hori guztia baliogarria izango da euskaltegiak betetzeko eta gainera guztiz positiboa diren neurriak dira. Matrikulazio epea zabalik izango da iraila osoan eta informazio guztia euskaltegietan bertan egongo da eskuragarri. Eta noski, AEKako kideak irrikitan izango dira ikasle guztien zalantzak argitzeko. Irakasle asko, teknikari asko, prestuak eta prestatuak zain daudena ja, etorriko den ikasle eta etorriko den eskaera eguolde horri aurre egiteko.